Nik egia esateko, egun hartan hasi izan bolada bat, ez dakiz, zurrumilo batean sartu nintzen, uste sartu ginela, esan dezake dela. Eta flasha dazkat, dinamika, jendea, baina ezingo nizuke esan, nun bazkaldu, ez dakit ezer, goatzen naiz, ona etorri nintzala lagun batek abisatuta, haren kotxean etorri nintzen, ordurako ja hemen hau berdez betia zeon, jendea ere bazegoen, eta hor ni sartu nintzen zurrunbilo batean, eta zurrunbilo gua etzan bukatu ez dakit, hilabete batzuta. Juan del Olmo Auzitegi Nazionaleko epaileak agindu du operazioa. Goizaldean hasi da, aldi berean hegoaldeko lau lurraldeetan, eta 301 Guardia Zibilek hartu dute parte. Egunkariko hainbat arduradunen etxe bizitzetara eta egunkariaren egoitzetara joan dira Guardia Zibilak miatzera. Orduak eman dituzte Andoain, Bilbo, Gasteiz eta Iruñeko egoitzetan. Nire kasuan lehen eskutik jaso nuz, etxera etorri ziren Guardia Zibila eta epaile laguntzaile bat. Eta goizeko lautan, eta esnarazita esan ziguten joan behar nula, lagundu behar nula egoitzara, erregistro bat zegoela, eta goatzen naiz galetu nire, eta joaten ez baina, eta atea botako dugu, eta orduan, joan nintzen behar ekin, galetu nire behar nola ninduan atxilotu bezala edo, eta ez, lekuko bezala, eta hor izan nuen lehen berri, baina ez nuen behin ere pentsatu ez operazioa izegonik, ez nuen oso ondu lertzen zer gertatzen zen. Egon nintzen lagordu inkomunikatua beraiekin, ezin kanpoko inorekin ezin nintzen gabeta. Eta sortzietan edo ja utzi zutenean dena eta joan zirenean, orduan ja hasi nintzen jabetzen, ze orduan jakin nuen irratiaren bidez, atxilotu gehiago dela, beste egoitza batzuk eta miatzen ari ziela, eta orduan ohartu nintzen zer gertatzen ari zen. Operazioan Guardia Zibilak Martxelo Otamendi Euskaldunon egunkariaren zuzendaria atxilotu du. Irudietan Andoaingo egoitza nagusitik atera duten unea. Eta guardi aldera izan zen, azkeneko Martxelo ere mantzutela hemendik eta ja zigilatuta utzi zutela teori, eta hemen Martin Ugaldeko zen, bilera gelen, hor kanpoan geundenetako asko zian erakundetako ordezkariak eta horrela, nola elkartu ginen, esanez, eta zer egin behar dugu, ez? Zer egin zuen. Ua izan zen, karagarria. Karagarria benetan, unkitu iten ez, barkatu. Ordura arte, oso gertu-gertukoa, etzana ere, izugarri gerturatu zen. Hor ikusi zen, Euskaldunen komunitatea nolakoa da, eta nolakoa izan daiteken nahi balima du. Eta serio hartzen balima du bere burua. Ikaragarria izan zen, ikaragarria. Eskertuta gaude, uste dut. Ba, nik uste dut oso eskertuta gaudela. Ez dakit inoiz esmatu duen esker hori adierazten, baina izugarri izan zen erantzun. Hasiera, gehiegi jakin gabe nola egin, komunikaziorik ere ez genuen Andoaingo jendearekin edo orduan. Gu aritu ginen, hasi ginen berehala deiak egiten gure inguruko jendeari, euskalgintzakoei, politika arlokoei, sindikatuetakoei, denei, genituen kontaktu alginuen guztietara. Berehala erakutsi ziguten bai, joango gara prentsa horrekora, osteguna zen, jendea lanean izanik ere, atxaldeko irutan, inork ez zuen ezigun egan ezin dut edola, denak agertu ziren, beraz, elkartasuna antolatzen hasi ginen berehala eta erantzuna ere handia izan zen. Gerturatzen zen jendeak irikitzen zizkigun ateak. Eta zen, behar dezue ordenadore bat edo behar dezue leku bat lan egiteko edo... Eta, geroz eta dei gehiago, telefono dei gehiago eta batez ere hori, ateak irikitze hori nik igual gehien nabarmenduko nukena. Eta orduan ohartzen zara bizkatzea gertatzen nahi dez, da? Alako batean, persoan batek eskaintzen dizu, zuk lanean jarraitzeko inundik ezagutzen ez nuen persona bat, eta
nik etxean badakat ordenagailu bat, ezta. Hor hasten zara bizkat ikusten, bueno, ze izan zen ura jende askorentzat, ezta. Nola sortu zuen nolako elkartasun hori askotan aipatu duguna dena, ez? Eta erabaki genuen ostegunero, ostegunak eguzkitan, deitu genion horrela ekimenari, ostegunero inbar genituela Andra Mari Zuriaren plazan, Gasteizko erdigunean, elkarteratzeak inbar genituela, eta ostegun bakoitzan, nolabait kutsu desberdin bat eman behar geniela. Batez ere zan, garai horretan jasotako elkartasun eta bueno, eskuzabaltasun guztia, ez, eragile desberdinek erakutsitako eskuzabaltasun hori nolabait bideratzeko modu bat izan zen. Urtetan eduki dut gordeta agenda garai horretako agenda neukana, ez inoiz baino beteago neukan eta ez hitzaizkidan gauzak sartzen, zeinekin hitz egin nora joan, ezakiz zer. Bai, izan zen oso intentsua. Osea, geratu gabe goizan atera etxetik eta gaur arte bueltak ematen. Bueno, egia esan da amesgaizto bat izan zen egun hura eta oso zaila da aztea. Egun berean, sentitzen zituzu, ezina, beldurra, amorrazioa, gorrotoa, denak. Nik uste dut sentimentu guztia biltzen dut. Eta beste alde batetik, alde ona ere, bai. Uste zuloko hasieratik nolabait jendearen babesa. Eskertzekoa izan da, eta erantzunak erakusten zuen baita ere, zein garbi, ez dakit nik hegoaldeko klase politikoan, baina iparraldean abertzale ez abertzale edozeinentzat astakeri bat zela egunkariaren itxiera.